ikate arduratu naizik eta saiatzen ari garena ikastutan ontan zera hiru gauza batez ere. Bata, kuaderno digitala aurrera eramatea, bestea Classroomekin aritzea ahalik eta gehien, eta hirugarrena materialak sortzea eta honekin batera unitateak. Orduan, nik formakuntza saioetatik hori bultzatzen ari naiz. Eta azken aldi honetan eskatu dudana izan da, proposatu dudana izan da, bakoitza unitate didaktiko bana sortzea. Horretarako, esan dudana da, nik egin duena, lantzen duten gai bat hartzea, eta daukaten materiala biltzea, eta horrako plantilla batean sartzea, momentuz. Ematea, unitate digitalaren egitura lantzen duzun gai bati. Eta gero, bigarren pausu bat izango zen, hemetik site batera pasatzea, itxura politago emateko, edo ikaslei ere pasatzeko eta errazago izateko erabiltzea. Orduan, horretarako nik prestatu behar dut bat, ezin dut eskatu zerbait egiten ez badunik, prestatu behar dut nik bat erakusteko eta hori izan da kasua. Nik teknologia irakaslea naiz, eta laugarren mailan ematen ari naiz aurten bakarrik, unibertsitateko laugarren mailan, eta zera, azalduko dizuet. Nik kurtsoan beti 3 unitate lantzen ditut. Nahiko luzeak, baina 3 unitate bakarrik laugarren mailan. Bata da elektronika analogikoa, gero elektronika digitala eta gero robotika. Horren hartu dut bat, elektronika digitala, eta lantzen duena, hona pasatu dut. Hau, gazteleraz dago, hau da A eta D edo daukagu, eta hemen agertzen dena da gaztelera. Orduan, zera, urtero egiten duguna, bigarren unitate honetan, zera da, zirkuito elektroniko bat, ate logikoekin osatutako zirkuito elektroniko bat osatzea. Eta horretako, haiek diseinatu behar dute, eta gero, eraiki behar dute. Orduan, falta zena, pizka, falta ziren gauza asko, baina lehen da biziko gauza da, hori, la situación problema, ez? Zera, abia puntua, edo. Orduan, planteatu duen unitate honetan, zera da. Depende la propuesta. Hau da, hasierako planteamendu, ez? Ikastetzera, gero eta jende gehiago etortzen da bizikletaz, bizikletak aparkatzeko hainbat zera daudela, etiko metalesko garo horiek, nahiko kutrea, nahiko desfasatuta daudela, gainera jendea etorri behar dela bakoitza bere katearekin lotzeko, eta ez dakit, ez? Horren, proposatzen dena, edo komentatzen dena da, zera, zuzendaritzatik, pentsatu dutela, zera hori aldatzea, jartzea beste sistema errezago bat. Orduan, baldintza batzuekin, ez? Izan behar dela hori erreza, izan behar da automatikoa, eta ez da beharrezkoa izan beharko ekartzea katera etxetik, edo, bai? Planteamendu hori da, abia puntu. Hori. Tarea realizar orduan, haiek egin beharko duten izango da, diseinu. Pentsatzea nola, diseinatzea, eta maketa txiki bat, eraikitzea. Gero, zuzendaritzari erakusteko, eta zuzendaritzak, edo guk, erabakiko dugu, guztion artean, zein da hoberena, eta zein, ez dakit, baina zein, proposatuko dena, eraikitzeko edo jartzeko martzan benetan. Hori da orduan planteamendua, eta, ja... Esa kompetentziak, hori ziberritik ez dago garatuta. Puntu batzuk daude nahiko bukatu gabe, baina, helburuak ere ziberritik hartuta, zuzenean, edukiak, eta hemen ja, hori, faseak edo jarduerak, bai? Hasieran planteatzen da egoera, problema, eta eskatzen zaie informazioa bilatzea edo ideia, una lluvia de ideas. Hastea pentsatzen ze itxura izan beharko luke edo ze ezaugarriak. Gero komentatzen zaie ere pizkat, ematen zaie informazio pizkat automatismoei buruz eta jarduera txiki bat egiten da horrekin. Hori hasierako fasea. Gero, garapen fasean,
Hemen, manejatu behar duten edukira guztiak lantzen dira. Algebra de Bol, edo puertas lógicas, edo horrelako gauzak. Bueno, ez dut esan, baina hau guztia daramagoia egiten hainbat urte, eta horan, oain arte egin duguna izan da. Jarduera guztiak Classroomen daukagu. Eta hori aparte, blog bat dago. Bloga da, haintzineko liburua bezala. Blogean daude hainbat apunte, hainbat bideo, hainbat ariketa, eta Classroomen jarduera. Gai sartzen dira Classroomen, ikusten dute zer egin behar duten gaur, eta badaukate linkak blogera edo beste material batzuetara. Horren lanak entregatzen dira Classroomen bitartez, eta apunteak edo beste motatako materialak blogean daude. Horren, honetan, hainbat gai desberdin lantzen dira, azalpenak eta ariketekin. Gero, hirugarren fasean, ja, zuzenean tailerrera, ez? Eta tailerrean diseinatu behar dute, alde batetik zati mekanikoa, baina baita zati elektronikoa, bietarako beharko dute zati mekanikoa egiteko, erabiliko dute SketchUp marrasteko eta diseinatzeko, zirkuito digitala egiteko simuladoreak erabiliko dituzte ordenagailuetan ere, eta guzti hori egin da gero eraikiko dute. Eraiki baino lehen, idatzi edo osatu behar dute aurre proiektu bat azaltzen, edo jartzen, txertatzen, marrastutako guztia, simulatutako guztia, eta idazten ere ze eta nola egiko dute. Eta azkenean ja eraikitzen dute maketa, eta baloratzen dute guztien artean. Egingo dut ere bideo bat, talde bakoitzak egingo du bideo bat, grabatzen nola geratu den, eta azaltzen haiek zer egin dute. Eta gero, laugarren fase batean, finalizatzen eta transferentzia, zera izango zen. Jadana eginda dago, bukatuta dago, lortu da, edo ez, edo saiatu da lortzen erronka, eta laugarren fase batean, proposatzen zaina da. Diseinatu duzu zirkuito elektroniko bat, gauza konkretu baterako. Horan, pentsatu beste egoera batean, non antzeko zirkuito bat aplikagarria izango zen, eta pentsatu zen moldaketak egin beharko ziren zirkuito horretan, beste egoera hor esate baterako. Egin duzu zirkuito bat, aparkabiziz bat kontrolatzeko, baina pentsatu, igual, nahi duzue, pertsiana bat automatizatzea edo, nola moldatzea egin duzuen zirkuitoa, beste egoera batera. Ez da, hain sakona izango bezala, baina pentsatzea ze gauzak aldatu edo nondik nora egin aldiren aldaketak horretarako. Eta hori izango dira jarduerak. Ebaluazioa, indikadoreak zibarritik hartuta, igual pasatu naiz, igual erdiak erdide edo. Eta erremintak ebaluatzeko, hori, observatzen direkta en el taller, hori azterketarena, beti nabil pentsatzen kendu behar dela, baina ez nahi sartzen azkenean. Azkenean beti egiten du azterketatze bat, baina batez ere aurre proiektua egiten dute, maketa egiten dute eta bideo egiten dute. Hiru gauza horiek dira batez ere ebaluatzen direnak eta ebaluatzeko, hori ere oraindik ez dut martxan jarri, baina rubrikak erabiliko ditugu eta rubriks batez ere bideoa zuzentzeko. Eta kuaderno digitala aipatzen dut hemen, ikasleena, esan dute beti teknologian erabiltzen ditugula blog, liburu moduko gauza bat, Classroom lanak trukatzeko, eta kuaderno digitala. Kuaderno digitala bakarri da Driveko karpeta bat. Haiek ikasle bakoitzak badauka bere Driven zera karpeta bat, kuaderno Igor laua. Eta hori konpartituta daukaten direkin. Eta nik ikusgai dauzkat guztiek. Hoen dela 6 urte, eramaten zuten karpeta bat material guztiekin, eta nik biltzen dituen noizbinka begiratzeko. Orain bakarrik sartzen naiz Driven, zabaltzen dut, eta ikusten dut, zer daukan, nola antolatuta, karpetaka, edo. Hori da kuaderno digitala. Eta hori, eta hemetik behera, dagoena da, zuzenean, nik normalen lantzen dudana, apunteak edo, linkak simuladoretara, azalpenak edo ariketak daude ere egiteko, hau, Driven egoteagatik ez agertzen, baina Word
moduan zabaltzen duzu ikusten dira ariketak, azalpen gehiago, usatzen da simuladore gehiago ere, lantzen dituen gauza guztiak, ez? Eta linkak batez ere simuladoretara eta programetara. Eta orduan, orain asmoa izango zen, hau site batera pasatzea, eta orduan site hori ja erabilgarria dago igual ikasle bat ekartzeko edo irakasle bat ekartzeko eta ikusteko. Ez dakitia, egia da esateko, nik Classroomekin egiten dut, ez dakit nola hau pizkat behartu nahi zago egiten, ze Classroomekin eta blogekin nahiko daukat. Baina igual hau hobeto dago edo honen itxura egokiagoa da besteekin edo irakasleekin konpartitzeko edo. Zai, Classroomean zuk abizuak esateko badagoela ebetu batean, vinkulatzea, nik iaz egiten dut horrela, vinkulatzea linkekin, eta edikitzen da zai, web orrialdeko zatia, edo horrela. Nik egiten dut horrela ikatzaia, baseo da gaiteria zait osoan, eta nik hau izuten, badago hemen, eta automatikoki linka. Baina esken finean, badago. Beste gauza zartzea bizkat artifizial, ez? Hau ia, badaukat editura Classroom esartzeko, eta, hau da azkena, klikatzen dutean, handokete material, handokete linkak, han zuzenean zuzentzen ditut lanak, edo han eske egiten dut nik igual plantilla bat notekin edo... Orduan hau, niretzat, hau izango zen pizkate... Konpartitzeko hobeto. Oso.